Esta montaña tiene más de 200... Korrika, tipita balortzen merezi duguna. Martxan jartzen hasteko egintza suplika. Ez dugu presarik helburu argi dagota. Pausuz pausu, gure ritmora. Estresatuten hau. Zeba? Zututen hau. 3 urteko gelat izatu zala? 3 urteko gela lehen egonaz. Gero egonaz 4 urteko gelan. Gero 5 urteko gela. Gero hariniketan aurrezkuntzatik goiko ziklora. 5. mailan egonaz. 6. mailako kabeztrueka zezilei egon. Dauen atzaz. Dauen hormona usinega zezilei egonan. Bai, zu. 6. mailako hor, Usain Gosoko ambientadora edo bota bido, Zeu zer bota biko da, baina eske ez da hori ganera, Ordezko izateaz hasta los moños, kokoteraino nau. Ze aurten oposaketa toko izatez, eta korriki ebe bai, aurten toko bihar. Emakomi, tranquila hartu izun, kokoteko sanape urten bitzute. Ez da korrikien alde nahuela, ez da hori. Baina hainbeste ekintza eta ekintza ondoko eskoletan, ja ez dakiz zer nazen musika irakaslie edo Eba Longoria espektakule preparetan. Eba Longoria bai, hoa esan duk ez. Bakizu Eba Longoria, zema, diro txarri kotxino irabazten da ben urtin. Guk, 10 bat bizitza eukitxe be, ez genduko horremeste diroik irabaziko, ez da pentsau be. Betxo, urtero ailegetan az eskola baterai. Ai, ke maja, musikako irakaslie zara. Ai, ze ondo, bitxu, musikako irakasliek eskola honetan ekintza pilo bat antolatzen deuz. Eta aurten toketan jatzuzen adiez, Euskara okea, Euskaraldia, Euskara egune, horrek euskarazkoak, frikiak, flash dance, flos, horre danak, eta holako gauza pilo bat, aparte olentzero eta horre danak. Emakumi, neu kantzatena zentzunutzenen jebe. Zer da bera, jaia eta borroka, ero zein zazeu ba? Baina, bueno, zu gauza bat esango zute, Hemen danotak hau geure gurutzi eta geure marroi. Neupe, Ruben aguantabiro. Ruben! Beran kurrikulune, beran profesionaltasune, Jesus, esaten dozin, doktoreaz naneu biharrin edo... Hombre. Da, hori ez bakarrik. Ziklo bilera bako txinarek ez dauke besteik. Neu lehen, neu bigarren, neu hirugarren, Jesus, kikiatako netzake, benetan, kokota bihurtuko netzake. Baina zu, gauza bat esango dut, aurten, irale eskatu dut. Daia, datorren urtin tokaten gaztan da, hasi bizkat aldatzen duten. Eske, laster jubileko da, gozetxe tranquil, laster jubileko da. Hori begizira, datorren urtin 60 mufaze. Mufaze ikuda! Zu gainera gauza bat, uste dut, momentuz primari gabe jungo dala gainera. Baseuk aguantabiko zu hori bilera guztizetan. Ni bilera guztizetan, bitu, 300 umedekoa zerrendan, Umeko iteuen izenak batzutan astu ginate ziklo bileran. Ze, hilabete osoa pasetan dut, haren umieko iteuen izenak ikesten. Zu, a todo esto, zein bizua korriki delata? Korriki delata, mira, ese moderno me tiene. Osa, zu petzetan zu, Fermin Mugurizari izango nintzen, baina zu badakizu zer da aurrezkuntzako umiek eta 6. mailako etana batera anpatizuen hori jantzan. Emakumi, ez tozu guzik abidela mazadela. Alo errezteizun, betiko korrikako hartu, ea bola! Korrikam, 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 para pa pam pam, para pa pam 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 pam.